Haizeak ilea orrazten duen bezala, doinuek arima orrazten dute. Egun sentiak begiak kolorez jazten dituen bezala, sentimenduek abestiak doinuz jazten dituzte. Gaur tumatxan, kolorez, egun sentiz eta arimaz beteriko kanta bat gogoratuko dugu. Bizitzaren bide luzea, errebueltaz jositako bidea egiten lagun, askotan lagun izan duguna bestia konposatu zuen Tomasek. Tomas, nola sortu zen mitoa? Mito handia? Autobusen nintzen, bidai bat egiten, eh? Urrun, oso urrun. Bihotza herri minez zaurituta, badakizu. Begiak jaioterriz urratuta. Eta sentimentu guzti horiek nola? Azaleratu enekien, zer egin, horri alde bat atera poesia bat idatzi. Zer egin. Eta zer egin zen nuen? Ara, hause, atera nuen eta honi putz egin nion. Entzun. Vibrato biskatik. Sardina bat, sardina bai, bi sardina, elkartu ziren, elkartu ziren. Eta ustekabean, ustekabean, abesti hori mito bilakatu zen, mito handia. Zinek izan. Eta letra non, no? Sortu zenuen letra. Ai, bai, oso oso bitxia da. Herrialde eta kultura ezberdinetako hizkuntzak nahasten saiatu nintzen. Adibidez, Siberiako inuiak. Bulikostako bauleak. Edota Peruko brakamoroak. Hortik, adibidez, atxi, txi, txi, txihuahua. Eta gero, atzekoz aurrera egingo genuke. Urrengo semikortxarekin, aua, ua, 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 txi, txi. Eta horrela da, denak metatu nituen, eta gero ja Londresko estudio batean grabazio egin, eta horrela sortu zen euskal kulturaren ondare den gaur egun abesti hau. Zuko zongi esan duzu, Euskal Herria, elitzateke Euskal Herria izango, zure kanta gabe. Zenbat eta zenbat bikote sortuko ote ziren zure kanta honekin. Pentsata ez da harritzekoa. Gure alabak kristau ikasbideko bidai batean, autobusean, eskursio batetara joan, eta gure alabak eta zuiak han bertan abesti honekin elkar ezagutu zuten. Ai, hor romantikoa. Aitak konposatutako abesti batekin. Tomas, importaz pasizu, joko aldugu elkarrekin, kanta. Oso gustora. Zer baino lehen gauza bat argitu nahi nuke. Askok uste dute katxarrito honek ez duela ezertarako balio. Baina badu honek ere bere funtzioa. Entzun. Vibrato. Beep, beep, beep.